Eguerdion, bihotz barrua lasaitu eta berritu nahiez, Mentekoste eguna ospatzera bildu zeraten guztioi ongi etorri paketsua. Segura irratiaren bidez espirituaren doaiak jaso nahiez, gurekin zeraten fededunoi ere ongi etorri anaikorra. Pentekoste egunean, zerupean diren herri guztietako jainkozaleek bildu ziren Jerusalenen, apostoluei gertatu omen zitzaiena entzutera. Eta denok geuron hizkuntzan entzuten diogu jainkoaren mirariak adierazten, esango digu gaurko lehenengo irakurgaiak. Espirituaren hizkuntza ez baita guk erabili ohi dugun hizkera. Bihotz barrua astintzen duen haize bolada bezala da, eta suak bero bezala bihotza berotzen duen indarra da. Dena aldatzen da, bizia berritzen duen arnaz indar horrek. Hori gertatu zaionak bakarrik daki, zer eragin duen espiritu horrek. Gertatu bazaigu, edo gertatuko bazaigu, erabat baldintzarik gabe eta usterik onenaz ireki behar diogu bihotza jaunaren Jesusen esanari. Hasi dezagun gure otoitzaldi hau esker onez abestuz. Espiritu Santuaren izenean. Amen. Anai arreba maiteok, jainkoaren espiritu bizi emaileak bete zaitzatela itxaropenez eta iraundezala beti zuekin. Etorri zaigu Paskoa bere gailurrera. Gaurkoa ere Paskoan gertatu zen. Eta gaurkoa Jesusen Paskoaren emaitzarik ederrena da. Jesus gurekin geratu da. Gurekin, guregan ari da. Kanta dezagun barru-barrutik espirituaren uretan eman zaigun bizi berria, gure bataioa gogora ekarriz. Kanta dezagun ura, ura, urura, barrura. Paskoak hori torborutik
datozen uronak dira, bazkoak izalbamen betez, ibaika datoz herrira. Bataioko ponte maitetik, askazale datozura. Erabarrerrituko gaitu, urauen espiritua. Kanta diezaiogun orain espirituaren jaunari, bere maitasunaren egintza ederra goretsiz. Eserita abestuko dugu aintzat. Gloria,
dezagun otoitz. Hoi jainko, gaur ospatzen dugun misterioaren bidez, herri eta nazio guztietan santutzen duzu zeure eliza osoa. Isurritzazu Espiritu Santuaren doainak mundu zabalera, eta berri itzazu orain fededunen bihotzean, evangelioa hots egiten hasi zirenean, errukiz egin zenituen mirariak. Zure seme Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, zurekin eta Espiritu Santuarekin batean, jainko eta errege bizi baita, gizaldi eta gizaldietan. Amen. Alden moduan adierazi nahiko da gertaera, baina esan nahi dena zera da. Jainkoa hitz egiteko ez da beti hizkera modu bera erabili behar. Inolako hizkuntzak eta inoren kulturak ez dauka evangelioa hots egiteko privilegiorik, esango digu apostoluak Apostoluen eginak liburutik. Pentekoste eguna iritsi zenean, leku berean bilduri zeuden ikasle guztiak. Bat-batean, haize bolada indartsu batena bezalako burrunba etorri zen zerutik eta ikasleak zeuden etxe guztia bete zuen. Orduan, suzko mingainak bezalako batzuk agertu zitzaizkien eta banatuz, bakoitzaren gainean kokatu ziren. Denak Espiritu Santuaz bete ziren eta hizkuntza arrotzez hitz egiten hasi. Bakoitza Espirituak eragiten zion bezala. Bazen egun haietan, Jerusalenen judu jainkozalerik asko, zerupean diren herri guztietakoak. Burrunba hura entzutean, jendetza handia bildu zen eta txunditurik gelditu ziren, nork bere hizkuntzan hitz egiten entzuten baitzien. Harri eta zur honela zioten. Mintzo direnok ez aldira guztiak Galilearrak? Nola entzuten diegu bada bakoitzak geure jatorriko hizkuntzan? Gure artean badira partiarrak, mediarrak eta elamdarrak. Baita Mesopotamian, Judean, Kapadozian, Ponton eta Asian bizi direnak ere. Badira Frigiakoak eta Panfiliakoak, Egiptokoak eta Zirene inguruko Libiakoak. Baita erromatarrak ere. Eta denok, judu naiz judu berri, kretar naiz arabiar, gere hizkuntzan entzuten diegu jainkoaren egintza harrigarriak hots egiten. Jaunak esana, zure arnasa bidalgo gana, talora zala berritu jauna. zure arnasa bidalgo gana, talora zala Beden kabezan ere harima jauna, jauna ene jainko bai handia zarela. Bai ugariak jauna zuk eginak, zure sorkariz betea dago lurra. denok. Zure arnasa bidalgo gana, talora zala berritu gana.
Zuk arnasak kendu eta hil egiten dira, hauts izatera itzultzen. Zeure arnasa bidali eta berriro sortzen dira, berritu egiten duzu lurbira. Denok espiritu bat beraren izenean uretan sartuak izatea da bataioa. Horregatik, Eliza ezin daiteke berezikeri eta privilegioen leku izan. Todos los creyentes hemos sido bautizados en un mismo espíritu para formar un solo cuerpo, dirá San Pablo a los Corintios. San Paulo apostoluak Korintiorrai egindako lehenengo gutunetik. Senideok, ezin du inork esan Jesus da jauna Espiritu Santuak eraginda ez bada. Era askotakoak dira doaiak, baina bat bakarra espiritua. Era askotakoak zerbitzuak, baina bat bakarra jauna. Era askotakoak eginbideak, baina bat bakarra jainkoa, guztiengan guztia egiten duena. Baikotzari, denen onerako ematen dizkio jainkoak espirituaren doaiak. Gorputzak bat izanik ere atal asko du, baina atal guztiek asko izanik ere gorputz bat bakarra osatzen dute. Gauza bera gertatzen da Kristorekin ere. Gu guztiok, judu naiz greziar, esklabo naiz libre, espiritu bat berarengan izan gara bataiatuak, gorputz bat bakarra egiteko. Eta guztiok, espiritu bat beretik edan du. Jaunak esana, eskerrak zuri jauna. Pekatuen barkamena jainkoaren ordezkariek ematen dute, baina Espiritu Santuari barrua zutzen uzten diogunean. Sakramentua ez da magia bihurtu behar. Jarrera apalean eta otoitz giroan, Espiritu Santuari bere laguntza eta barne jarrera eskatu behar zaio. Aitak ni bidali nauen bezala, nik ere bidaltzen zaituztet zuek. Horretarako, arrezazue Espiritu Santua. Jesusek berak erakutsiko digu zertara bidaltzen dituen bere ordezkakoak. Zutik jarri eta abestu dezagun, aleluia. Aleluya, denok. Alleluia.
zatoz, Espiritu Santu. Bete itzazu zure zintzoen bihotzak, eta piztu hoiengan zure maite garra. Jauna zuekin, Eta zure Jesu Kristoren evangelioa, San Joanen liburutik. Asteko lehen egunean, ilunabarrean, etxe batean bildurik zeuden ikasleak ateak itxita, juduen beldurrez. Sartu zen Jesus eta erdian jarririk esan zien, bakea zuei. Hori esan da, eskuak eta saietsa erakutsi zizkien. Ikasleak pozez bete ziren jauna ikustea. Jesusek berriro esan zien, bakea zuei, aitak ni bidali nauen bezala, nik zuek bidaltzen zaituztet. Eta haien gainera arnasa botaz esan zien, hartzazue Espiritu Santua, zuek pekatuak barkatzen dizkie zuenei, barkatu egingo dizkie jainkoak ere. Zuek barkamena ukatzen diezuenei, ukatu egingo die. Jaunak esana, Kristau senideok, gaur Pentekoste jain handia dugu. Jesusen Paskoaren betea, gailurra. Aurreko 7 astez, Nazareteko Jesus hilen artetik piztua, gure artean presente eta ekintzaile, salbatzaile, bizi dela ospatzen jardun dugu. Joan den igokunde igandean, nabarmentzen genuen hori bereziki. Gurutze lotsagarrian, gaizkile gisa hiltzen Jesus hau, mundu osoaren giltzarri egin digula jainkoak. Bere hitzetan esan da, ahalmen osoa eman dit jainkoak zeru lurretan. Begira, aurreko 7 astez, era batera eta bestera, Jesusek guri esandakoak, gaurko jai honi begira esandakoak dira. Adibidez, gutxi barru ez nauzue gehiago ikusiko, triste egongo zarete, baina pixka bat geroago berriro ikusiko nauzue.
agertuko natzaizue, eta poztu egingo zarete, eta poz hori inork ez dizue kenduko. Eta beste hau, nik aitari eskatuko diot, eta beste laguntzaile bat emango dizue, beti zuekin egon dadin, egiaren espiritua. Etortzean, hark egingo du testigantza nire alde, eta zuek ere egingo duzue testigantza. Ez zaituztet umezurtz utziko, itzuliko naiz zuen gana, ikusiko nauzue, ni bizi bai naiz, eta zuek ere biziko baitzarete. Gaur betetzen dizkigu Jesusek hitzok, aitari guretzat eskatutako espiritua bidaliz. Ondo dakigunez, espiritu hitzak airea, arnasa esan nahi du. Hau da, bizi iturri oinarrizkoena, etengabe beharrezkoa duguna bizi ahal izateko. Ez dago hobeto esaterik Jesusek bere aitagandik ematen digun espirituaren bikaintasuna eta premia larria. Izan ere, hori da espiritua kristauontzat, etengabeko eta premiazko bizi arnasa. Ez dezagun pentsa hori esatea gehiegizkoa denik. Bizi izateko etengabe arnasa hartu behar dugun bezalaxe, alaxe hartu behar dugu espiritua kristauok etengabe, hutsegin gabe. Espiritu bizi emaile hau guk eskatu aurretik eskaini eta eman egiten zaigu, oparo eta leialki. Nik aitari eskatuko diot beti zuekin egon dadin, esaten digu Jesusek. Kasu egin behar diogu puntu honi. Hain premiazko dugun espiritua, geurez ez dakigu konfiantza xaloz, sinpletasunez eskatzen. Ezinean gaude. Hori badaki Jesusek, eta horregatik aurreratzen zaigu bera aitari espiritua eskatzera. Espiritua beti gurekin izango dugun garantia osoa Jesusen eskaeran oinarritzen da. Jesusengana bilduz, berak erakusten digu guri espiritua konfiantza, xaloz eta aspergabe eskatzen. Bukatze aldera, esan dezagun, Jainko baitak Jesusen bitartez mundu osora isurtzen duela bere espiritu santua, ez bakarrik hemen gure txokora. Zabal eta sakon isurtzen du espiritua mundura. Espiritu santua Jainkoaren erregetza eraikitzen ari da mundu osoan. Eta guk ez dakigu hori neurtzen, eta ez dugu neurtu behar ere. Askotan badirudi Jainkoak ez duela ezer egiten, baina etengabe lanean ari da. Eraikuntza lan horretara jartzen gaitu kristau guztiok eta bakoitza etxetik hasita. 1000 eratako zerbitzuetan, batez ere zerbitzu isiletan. Espiritu Santuak bihotz handiz eta maitakorrez denen alde eta onerako lan egiten erakusten digu. Era berean, Espiritu Santuak
jaun bakarraren zerbitzuan jartzen gaitu. Hau da, Jesus jaunaren zerbitzuan. Ez dugu hau beste jaunik mundu honetan. Eta honen aita eta jainko bakarraren zerbitzuan, gure jainko eta gure aita. Ez dugu besterik. Espiritu Santuak irakasten digu jainkoaren erregetzaren irudiko, antzeko gizadiaren alde bizia emanez, zerbitatu behar dugula Jesus jauna eta bere aita. Etengabeko lan zoragarria eta zaila, baina esperantzaz betea. Eta eginkizun honetan, kristauok borondate honeko gizon emakume guztiekin batera joan behar dugu. Jakinik haiengan ere jainkoa ari dela, berak dakien bezala lanean. Lan horretan, Espiritu Santuak jainkoaren egintza harrigarriak berritzen dizkigu. Lanean, indarra eta atsedena. Tristuran, poza. Gerra eta gorrotoan, bake eta adiskide gintza. Etxipen beltzean, utsegiten ez duen esperantza. Sufrimenean, barrengo poz misteriotsua. Menpekerian, gezurretan eta injustizian, zuhurtasuna, xalotasuna, askatasunaren eta egiaren alde tinko, bekatuan, gorrotozko jokaera, gainezkako barkamena, eriotzean suntsi ezinezko bizia. Harrigarri hauek egiten ditu jainkoak dagoeneko Jesus etorri zaigulako, guregatik hil eta piztu delako, eta bere espiritua emanez Jesus jauna etengabe gure artean dugulako. Egin dezagun gure fedearen aitortze. Sinesten alduzue jainko baita ahal guztiduna, zeru lurren egilea. Sinesten alduzue haren seme bakar, Jesu Kristo gure jauna, Maria Virginia gandik jaioa, oinazetari hila eta obiratua, hilen artetik piztua, eta aitaren eskuinaldean jarririk dagoena. Sinesten alduzue Espiritu Santua, Eliza Santu eta Katolikoa, Santuen elkartasuna, bekatuen barkamena, hilen piztuera eta betiko bizitza. Jesu Kristo gure jaunaren aitak gorde gaitzala aitortu dugun fede honetan betiko bizitzarako. Amen. Eskadezagun orain espiritua gizon emakume guztientzat gure bizilurra erabat berri dezan. Munduko gizon emakume. Entzun jauna gure eskaria. Munduko gizon emakume guztien alde,
Espirituak evangelioaren egiarekin topo egitera eraman ditzan. Eska dezaiogun jaunari, Munduan zabaldua bizi den Elizaren alde. Espiritu Santuari barrua zabal irekiz eta Mariaren antzera maitasun edertzailean bizi dadin. eska dezaiogun jaunari, Gerran ari diren herrien alde, munduko errefuxiatu eta zokoratuen alde. Espirituaren eraginez, mundu osoa bakera eta duintasunera etor dadin. eska dezaiogun jaunari, Ospakizun honetan elkartuta gaudenen alde, gaur santotza sakramentua hartu dutenen alde, espirituak egia bihur dezan gure bihotzetan Eukaristian ospatzen duguna. eska dezaiogun jaunari, Aita ona, Jesusen bideari jarraitu nahi diogu. Bete gaitzazu Espiritu Santuaz, zure erreinua guregan eta munduan hasi dadin, Jesu Kristo gure jaun berpiztuaren bitartez. Amen. Errege
Senideok, egin dezagun otoiz guztiok batean, Eliza osoaren oparia jainkoari eskaintzekoan. Jainkoa goresteko eta gizakia salbatzeko. Jauna, Espiritu Santuak ager diezagula argiago sakrifizio honen misterioa, zure semeak hitzeman bezala eta eraman gaitzala bihotz honez, ark agertutako egia bete-betean ezagutzera. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Amen. Jauna zuekin Eta zure espirituaren gora bihotza, jauna kantauzaku. eskerrak jaungoiko gure jaunari, Egokita eta zuzen. egokida bai eta zuzen, bidezko eta salbagarri, nonai eta beti guk zuri eskerrak ematea, jauna, aita guztiz santu, jaiko ahal guztidun beti ereko horri. Pasko misterioa bere betera eraman nahirik, Espiritu Santua bidali zenuen gaurko egunez, zure semearekin elkarturik, zure seme alaba ordeko egindakoengana. Espiritu hori izan zuen Elizak bere arima sortze egunetik. Berak eraman zituen herri guztiak jainkoa ezagutzera. Berak elkartu ere fede beraren aitormenean, hizkuntza ezberdinetan banatutakoak. Horregatik, Pasko pozez gainezka daude gizon emakume guztiak mundu zabalean. Zeruko indar eta ingeru guztiek ere, horregatik dute beti zure aintzaren gorespena kantatzen. Santu zara bai, jauna, eta santutasun guztiaren iturri. Egizazu bada santu ogi ardo hauek zeure espiritua isuriz, Jesu Kristo gure jaunaren gorputz eta odol egin daitezen guretzat. Berak saldu zutenean eta bere gogoz guruzera zioala, ogia hartu eta eskerrak emanez zatitu zuen eta bere ikasleei eman zien esanez. Hartzazue eta jan guztiok honetatik, hau nire gorputza da eta zuentzat emango dena. Era berean, apalondoan, kaliza harturik, berriz ere eskerrak emanez, bere ikasleei eman zien esanez. Hartzazue eta edan guztiok honetatik, hau nire odolaren kaliza da eta, itun berri eta betikoaren odola, zuentzat eta askorentzat bekatuak barkatzeko isuriko dena. Egizue hau nire oroigarri.
semearen eriotza eta piztuera gogoratuz, biziaren ogia eta salbamenaren kaliza eskaintzen dizkizugu, zuri eskerrak emanez, aldarean zeure zerbitzari onartu baituzulako. Eta apalki eskatzen dizugu, Kristoren gorputza eta odola hartzen ditugunok, Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Izan gogoan, jauna, mundu guztian, zabaldurik dagoen zeure eliza. Gaur hemen bildurik, zure espiritua isurtzeak herrialde guztientzat batasun sakramentu egin zueneko egun santua ospatzen ari den eliza. Eramazu maitasun osora, Leon gure aita santuarekin, Fernando gure gotzainarekin, eta eliz gizon guztiekin eta zeure herri osoarekin. Era berean, izan gogoan, jauna, bizteko itxaropenean joan diren gure senideak. Eta hildako guztiak ere, harritzazu zeure aurpegiaren argitan. Errukizakizkigu arren, guk guztiok betiko biziaren betea irits dezagun. Jainkoaren ama Maria Virgina doatsuarekin, haren senar Jose santuarekin, apostolu santuekin, eta gizaldi guztietan zure adiskide izan diren santuekin. Haiekin batean gorez zaitzagun, Jesu Kristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, Jainko aita alguztidun horri Espiritu Santuarekin batea. Ospe eta aintza guztia, gizaldi eta gizaldi guztietan. Salbatzaileak aginduta erakutsiari jarraikuz, beldur gabe abestezagu. Atera gaitzazu, jauna, gaitz guztietatik. Emaguzu bakea gure egunotan. Zure errukiari esker bekatutik garbi bizi gaitezen, eta estualdietan sendo. Betiko zorionaren itxaropenean, Jesu Kristo gure salbatzailea noiz etorriko den zain gauden. Zurea duzu erregetza, zurea kospeta indarra, orain eta beti. Jesu Kristo gure jauna, Espiritu Santua bidali zenion elizari, herri guztiak elkar maitasunean bat egiteko. Begira zeure elizaren sinesmenari eta ez gure bekatuei. Eta zure gogoa den bezala, emaiozu elizari bakea, eman batasuna. Errege bizi baitzara gizaldi eta gizaldietan. Amen. Jaunaren bakea beti zuekin.
bakea elkarri. Jaungoikoaren bildotxa, zuk entzen duzu ondoko pekatua. Jaungoikoaren bildotxa, zuk entzen duzu ondoko pekatua. Jaungoikoaren bildotxa, zuk entzen duzu ondoko pekatua. Hona hemen Jaungoikoaren bildotsa, Jesus piztua, aitaren gana igoa eta gure gana datorkiguna. Zorionekoak bere maira deituak. Jauna, ni ez naiz inor zu nire etxean sartzeko, baina esazu bizpat eta sendatu. Jaunari kanta hona bai da,
egin dezagun otoiz. Zuk ematen dizkiozu Elizari jauna zeruko doainak. Zaindu ezazu beragan zeuk emandako grazia. Indar berri ditzala gugan beti Espiritu Santuak, berak guri emandako doainak, eta hartu dugun janari santuak, eraman gaitzala salbamenaren betera. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Amen. Mundu aldatu eta bizi berritu dezaken jainkoaren indarra da Espiritu Santua. Maitasun espiritua da, betirako elkargoa da. Kristau elkartean, Kristoren gorputzaren salbamentuan eta testamentu berriaren Jesusen odoletan berritzen da betiko elkargoa. Espiritu bat beretik edan dugu denok Eukaristian eta Kristoren gorputz bihurtu gera. Bete gaitzazu zure espirituaz eta piztu denongan
zure maitasunaren sugarra. Beste bat arte, nahi duzuen arte, agur. Jauna zuekin, Eta bedeinka zaitzatela jainkoa guztiuna, aitak eta semeak eta Espiritu Santua. Zoazte jaunaren bakea, aleluia, aleluia.